Google Drive artxibo eta dokumentuen biltegi bat dena inean, jakin behar dugu nondik edo barkatu nola igo gure ordenadorean dauden fitxategiak, adibidez. Hori eginen dugu berria botoitik, berriro ere, eta erabiliko dugu kargatu fitxategia. Honekin lortuko dugu leiho honetatik gure ordenadoreko fitxategiak ikusi eta hautatu eta ideki erraten baldin badiogu, igoko dizkigu. Kasu honetan igoko dut MP3 bat, soinu dokumento bat, ikusten duzu igo duela, igotzeko abiadura gure konexioaren abiaduraren arabera egonen da. Behin igotzen denean igoko da geunden edo gauden karpeta horretara. Horretarako beti ere, karpeta horretan editatzeko aukera eduki behar dugu gurea baldin bada, seguro edukiko dugula baimen hori. Bukatzeko, kasu honetan soinu dokumento bat igo dut, artxibo bat, bideo bat igotzen baldin badut ere, bi klik egin eta soinu dokumentoa entzunen da eta bideoa izango balitz ikusiko genuke, hori da. Google Drive besteak beste badituelako erreproduktoreak, bai audiokoak eta baita bideokoak ere. Bi klik egin eta entzunen dugu. Besterik gabe, hori da ikusi nahi genuena bideo honetan fitxategiak nola igo gure ordenadoretik. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.